Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Kuba herrialde blokeatua da, eta pobrea baliabide aldetik. Halere, garapen zientifiko nabarmena lortu du. Industria bioteknologiko publiko indartzuak, txertoak, bioproduktuak eta botikak sortu ditu osasun sistema nazionalerako. Horrez gain, diru sarrera handiak ekartzen dizkio estatuari, aipatu produktuak 50 herrialde baino gehiagotara esportatzen baitira. Estatuko Biokuba Farma enpresa taldeak, 22.000 langile dituenak, 1.800 patente ditu atzarrian, eta 2.000 milioi dolarreko diru sarrerak eragiten ditu urtero. Haren lorpenetako batzuk, Zimabax EGF txertoa, birikitako minbizi aurreratuaren kontrakoa, Everprot P oin diabetikoak eragindako ultzeragatik amputazioak saiesteko, eta Neuroepo Alzheimerraren garapena atzeratzeko. Mugarri horietako batzuk nazioarteko zientzia argitalpenetan jaso izan dira. The New York Times egunkariak, Barack Obama presidente ohiak uartearekiko ezarritako politikaren alde argertu zenak, aditzera eman du Kuba lankidetzan aritu dela New Yorkeko Roosevelt Park zentroarekin, edo birikitako minbizia duten paziente estatubatuarrak uartean izan direla blokeoari izkin eginda tratamendua jasotzeko Habanan. New York Times kasetak baiestatu zuen Kubako osasun sistemak oso kalitate handiko arreta medikoa eskaintzen duela eta botikak garatzen direla osasun arazo larriak sendatzeko beste herrialde batzuetan ez bezala non interes ekonomikoak gailentzen diren. Horren guztiaren oso bestelakoa da beste edabide batzuen isiltasuna, Espainiako prentzarena, adibidez. Estatuko egunkari nagusien zientzia edo osasun ataletan, oso gutxitan irakurriko dugu ezer aurrerapen zientifiko ez, ez Kuban, ez mundu garatua delakotik kanpoko beste herrialderen batean izandako ez. Berriki, ohi ez bezala, Espainiako dozenaka edabidek Kolombiako Minbiziaren Instituto Nazionalak giza papilomaren virusaren eta uteroko minbiziaren kontra garaturiko lan bikainari buruzko informazioa zabaldu dute. Zer dela eta horren besteko interesa? BBVA Banku Espainiarraren fundazioak beraren ikertzaileen Nubia Muñozi emandako saria. Baina El Mundo egunkariaren modukoen zientzia edo osasun atalek, Espainiako bankuek saritu edo finantzaturiko proiektu zientifikoen berri emateaz gain, lorpen gisa aurkezten digute aur minbiziaren kontrako txertoaren Universitat de Valentziako ikerketak urte beterako finantzaketa erdietzi izana, funtz pribatuei esker. Albiste horretan, ez dira behin ere aipatzen Espainiako gobernuak ikerketanen arloan egindako murrizketak. Bien bitartean, ia erabateko isiltasuna dago Kuban osasun esparruan egiten den lan zientifikoari dagokionez. Esaterako, azaleko minbiziaren kontrako Everferon botika kubatar berriaren aurkezpena, botikak etorkizunean gaitz horrek jotako biztanleria espainiarrari lagundu ahal izango badio ere, EFE agentziaren prentza ohar batean baino ez zen jaso, eta edabide digitalen batek besterik ez zuen argitara eman. Finean, Kubako zientziak eskutuko zientzia dirudi edabide handietarako.